Kaixo, ongi etorria. Azken 5 problema zailenak egingo ditugu. 26. Carlosek 3 aldiz bota zituen dado pare bat, eta lortu zituen zenbakien batura idatzi zuen. Horan, 2 dado bota zituen. Batura horiek 5, 7 eta 9 izan ziren. 3 jaurtiketetako bakoitzean zenbaki bakoiti bera atera zen. Ondorengo zenbaki pareetatik zen atera zen saiakeretako batean? Nik batutzen badut, 1 gehi 4 5, 1 gehi 6 7, 2 gehi 3 5, 2 gehi 5 7, 4 gehi 5 9. Badirudi izan daitekela, ezta? Baina hemen esaldi importanteak zeintzu direla izango da. 3 aldiz bota dula, ezta? 3 aldiz. Eta atera zela 5, 7 eta 9. Baina esaten du 3 jaurtiketan bakoitzean zenbaki bakoiti bera atera zela. Hau da, beti atera zen zenbaki berdina. Zenbaki bakoitzea. Eta zen hori, zenbaki hori bakoitia. Horran, hau azpimarratuko dut. Horran, 3 aldiz atera zen bakoiti berdina. Hasiko gero orduan. Izan daiteke bakoitia, 1, gehi zerbait eman behar du 5, 1 gehi zerbait eman behar du 7, eta 1 gehi zerbait eman behar du 9. Izan daiteke bakoitia ateratzea 1 eta 1. Zer esaten dut? Jaurtiketetan beti atera dela zenbaki berdina. Orduan, egin dezaket 1 gehi 4, bai, 1 gehi 6, bai, 1 gehi ezin da. Orduan, 1 ezin da izan. Orduan, 2 hauek ez dira. Jarraituko dugu, goazen bilatzea 3arekin. 3 ateratzen bada 3 aldiz, eta eman behar du 5, 7 eta 9, 3 gehi 2, posible da, 3 gehi 4, posible da, 3 gehi 6, posible da. Orduan, hau atera daiteke, beti 3a. Orduan, kasu honetan, hau izango litzateke, 2, 3. Goazen ikustea 5ekin posible den edo ez. 5 gehi zerbait 5, 5 gehi zerbait 7, eta 5 gehi zerbait 9. Hau ezin da egin, 5 gehi dado batean zerorik ez dagoelako. Orduan, argi eta garbi izan behar du hauetako bat. 3 gehi zerbait, eta kasu honetan izango litzateke 2 gehi 3. Eta horrela amaituko genuke 26. 27. 2023 zenbaki osoen batura, 2023 da. Horra ditugu 2023 zenbaki, eta horien batura, hau da. Zein da zenbaki oso horietako txikinaren digituen batura? Pixkat komplikatua da, ezta? Egin beharko duguna da zenbaki txikiekin egin, eta pentsatu gero honekin nola egin daiteken. Ni hasiko nintzake, bakoitia den, jarriko nuke bakoiti bat. Adibidez, 5. Orduan, jarriko ditut 5 zenbaki 5 izateko. 5 lortzeko zenbakiak hauek dira, ezta? 0, 1, 2, 3, 4, 5 kenduko dut. Eta 5 aukeratu behar ditut, baina 4 ja pas egiten naiz. Orduan, hartuko genuke adibidez, hau. Nik 2 hauek hartuko dituzke. 2 gehi 3, 5. Eta orduan, hemen 3 zenbaki ditugu, 1, 0 eta minus 1. Orduan, hau dira 5 zenbakiak. Zer egin dugu? 2 gehi 3, 5, eta gero hemen joan dira anulatzen. Ea, 7ekin zer gertatzen den. 7 lortzeko, jarko dut hau baita ere. Hartuko genituzke, adibidez, erontara, 3 eta 4, 7, orduan, honek behar du zerbait anulatzeko, minus 2. Eta batek, minus 1. Ea zenbat dauden. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 baita ere. Orduan, egin behar duguna da, lortu batuketa bat izateko emaitza, eta gero beste guztiak izango dira. 0a, 2, minus 2, 1, minus 1. Orduan, guk orain dugu 2023. 2 batu behar ditugu. Segidan daudenak. Segidan daudenak izan daiteke 1011 eta 1012. 2 hauek batuta,
ematen du 2023. Horra izango lirateke, hurrengoa, hemen, 10. Eta hemen, 9, hola joango inake, hemen 0 dago, eta hemen hasten dira minusak, eta azkenekoa izango lirateke minus 1010. Hemen, minus 1009, eta horrela. Guazen ikustea ondo kontatu ditugu. Hemen dikonea zen badaude 0 arte. 1010. Hemen dikonea zen badaude 1010. Hemen zen badago 0 bat, eta hemen 2 zenbaki. Zenbat ematen du da batutzen badugu, 2023. Orduan lortu dugu. Segida hau da. Orduan galdetzen digutena, zein da zenbaki oso horietako txikinaren digituen batura? Orduan hartzen baditugu denak, denetan txikien hau da. Eta digitua dira, bat eta bat. Bat gehi bat, 2. Beraz erantzuna izango litzateke A. Eta horrela amaitzen dugu 27. Pixka bat konplikatu izan da, hipotesiak egin behar izan ditugu. 28. Kreditu txartel baten PIN kodeak 4 digitu desberdin ditu. Beraz, desberdinak, importantea, Eta guzti horien batura 8 da. Horan, hemen 2 informazio dugu, 4 digitu desberdin eta batura 8. Jarra ezagun. Lehen 2 digituen biderkadura hau da. 3. eta 4. digituek osatzen duten 2 digituko zenbakia. Hau ulertu inbarko da. Honek esan nahi du. Guazen pentsatzea hartzen dugula zenbaki konkretu bat. Adibidez, 4. Eta egiten badut, adibidez, 3 baldin bada, 4 bider 3, 12. Izango ezateke zuzena. Lehenengoa bider bigarna, 4 bider 3, 4 bider 3, izan behar du, bianak, 3. eta 4. digituak osatzen dutena, 12. Arazo bat dugu, esaten du batura 8 dela, eta hemen hasten bagia batutzen, ez da 8, 10 da, honek ez du balio. Eta esaten dugu, zenbat PIN kode daude aurreko baldintzak betetzen dituztenak, hasiko gera honekin behar bada, nik uste dut edagokiena. Batura 8. Batura 8 izateko, eta hau bia pas egiten da, aukeraik izan daitezke. Hasiko gara 0-ekin. 0, bat, 2, eta horrego izan behar du 5. Beste aukera izan daiteke, 0, bat, 3 eta 4. Beste bat hasiko gineake horrela, ez da igual. 0, 2, jartzen dugu 3, eta horrego ja pasiten gehari bai. Horan, hau ezin da, eta batekin ezin da, esan dugu, bat, 2, 3, 4, ja pas egiten gara da horran, hauekin ea zenbat kombinazio lortu dezakegun. Izango izateke erantara. Adibidez, nahi buratzen zaitena lehenengoa da, 5 bider 2. 5 bider 2, 10. Hoi aukera bada. Horran, kodigo bat, edo pin bat izango izateke, 5, 2, bat 0. Eta bestea, baldean jarrita ez? 2 bider 5, 10. 2, 5, bat 0. Gertatzen da, 0arekin ezin dugula bidertu, zeite badugu, aurrean jartzen badugu 0 bat, adibidez 0 bider zerbait, da 0, orduan, aurrean 0 ezin dugu jarri. Horrengoz, 2 goaz. Honekin nola egiten dugun. 0 ezin dugu aurrean jarri. Orduan, jartzen badugu, bat bider 3, hemen, ate bat zegur 0 bat, hau da, 40 edo ezin da. Eta bat bider 4 ere ez, eta 3 bider 4, da 12, ez da 0-rik. Orduan, 2 aukera bakarri ditugu. 5, 2, bat 0, 2, 5, bat 0. Erantzuna izango litzateke C. Eta horrela amaitzen dugu, 28. 29. Hasierako karratu baten izkinetan, 4 karratu berdin ebaki ondoren, beraz, ebaki egin dira, 64 cm karratuko azalera duen irudi berri bat lortzen da. Zein da hasierako karratuaren aldearen luzera? Irudi berriaren perimetroa ebakitako karratu txikien perimetroen batura bada. Hemen informazio asko dago, eta gaina geometrikoa izanik zailago egiten zaigu. Lortzen da 64 cm karratuko azalera duena. Orduan, honek ditu 64 cm karratu. Hoi da jarriko dudana. 64 cm karratu. Bigarrena.
Esaten digutena, zein da hasierako karratuaren luzera. Horren, galdetzen dute hemendik honea, zein den luzera. Eta esaten digute baita ere, irudi berriaren perimetroa, ebakitako karratu txikien perimetroen batura bada. Horrek esan nahi du, irudi berriaren perimetroa, hau da, hau, honen perimetroa, dela ebakitako karratu txikien perimetroen batura. Orduan, hartu behar ditugu lau hauek, horrelako lau da hoi bezala. Orduan, egiten baino hau, gehi hau, da guzti hori. Hori da guri esan digutena. Orduan, ez dakizkigunez zenbat neurtzen duten, jarratzeko isa. Honek jarriko dugu isa, honi ere bai, dena isa. Dena isa. Esan dugu osoa dela L. Eta hau zein izango litzateke, hori izango litzateke I, ezta? Eta kigu bestea, I eta I. Orduan, guk hau dugu. Laranjaren kolorea eta hasierakoa berdina da. Hoi da hasierako gauza jakin behar duguna. Zergatik, ze hau zen bada isa eta hau, baita ere da isa, karratua delako, da dia isa. Horrek esan nahi du, hasierakoa eta bukaerako perimetroak berdinak direla. Perimetroak ez dira aldatu. Orduan, jarriko dugu, perimetroa hasierakoa izango litzateke lau aldiz L, edo nahi bada, jarri dezakegu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 isa, gehi, lau I. Hori da, hasierako perimetroa. Gu badakigu, esan dugunez, hasierako perimetroa, hau, 8 isa, gehi lau I. Eta bukaerako perimetroa berdinak direla. Orduan, horrek esan nahi du, guazen hartzea hau. Zenba da, horrelako lau, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Zenbat isa ditugu? Lau aldiz, lau isa. Ezta? Horrelako lau. Lau. Orduan, 8 isa, gehi lau I, izango litzateke 16 isa. Kentzen ditugu bietan 8 isa, ezkerrean eta eskubian, edo nahi badezu batutzearena kentzen, gauza bera da, eta gelditzegu lau I dela 8 isa. Eta orain, gauza importante bat, isa bakarrik utzi behar dugu, edo I bakarrik utzi behar dugu. Horra egiten duguna da, hau da, egiten dugu bietan zati lau, eta orain, kendu ezaket lau eta lau, eta hemen 8 zati lau, bi. Orain, I izango litzateke bi isa. Beste da, bakizu zer den, bidertzen ari da, pasatzen duzu zatitzen eta kitxo. Horan, gu badakigu I dela bi isa. Horrek esan nahi du, hemendik honea zer daude bi isa, haure isa da. Eta hau ere bai, dia isa. Orduan, denak baldin badia isa, hau egin dezaket. Zatitzen joan. Orain, kalkulatuko dut, horrelako bakoitza zenba den. Era honetan egin dezakegu. Isa karratua da. Hartzen dut azalera. Hau dena, Hau, azalera. Eta zatitzen dut zenbatetan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Orduan, azalera hau 12 puskatzen badut, da horrelako bat. Isa karratu bat. Azalera bakigu zenbaten, bai, 74. Orduan, jarriko genuke horrela, isa berdin, 74, zati 12. Hau, simplifikatu daiteke. Egin dezakegu biak, zati 2. Orduan, 32, 6. Eta berriro, zati 2, 16 eren. Horrek esan du, horako bakoitza dela, 16 eren. Orduan, hau, onaino iritsi ondoren, 16 eren. Erroketa jarri behar diogu, isa bakarrik usteko.
Eta nik uste dut badakizula nola egiten den, ezta? Jartzen diogu bakoitzari berea, eta 16 erroa da 4. Orduan, hau izango litzateke ixa. Ea amaitzen dugun. Ze galdetu digute zein da Asiako karratuaren aldearen luzera. Hau da galdetzen digutena. Orduan, hau galdetzen digutenez, izango dira ixa, gehi ixa, gehi ixa, gehi ixa. Horrelako 4. 4 aldiz, 4 erro 3. Guatzen biderketa nola egiten dian, ez? Jartzen du hemen bat, 4 bider 4 16, eta hemen erro 3. Bal dago lakorik hemen? Bai, hemen. Orduan, erantzun zuzena, izango litzateke. Ikusi duzun bezala, programa hau pixka bat komplikatu izan da, bigarren mailarako. Azkena falta zaigu. 30garrena. 2 digituko zenbaki bat bere digituen baturaz biderkatuta 154 da. Zein da zenbaki hori? Ea ondo ulertzen dugun esaldi honek zesan nahi duen. 2 digituko zenbaki bat. Orduan, adibidez, guazen 12ekin egitea. 12. Bere digituen baturaz biderkatuta, orduan, bidertu behar dugu zeinekin. Bere digituen baturaz. Digitua dira 1 eta 2. Orduan, imako dugu 1 gehi 2, orduan, 3kin biderkutu behar dugu. 12 bider bere baturarekin. Zen bada, 36. Eta eman behar dugun da 44. Ba, 12 ez da. Hartu ezagun 24. Zeinekin bidertu behar dugu, 2 gehi 4 egin behar dugu. Digituak batu behar ditugu. Hemen jartzen du, digituen baturaz biderkatuta. 2 gehi 4, 6. 24 bider 6, 154. Orduan, hau bada. Jarriko dugu, baietz, badela. Horrek esan edu bestak ez direla, ezta? Guazen ikustea. 36 bider, egin beharko nuke, bederatzikin, argi da paseiten dela 154tik, ikusten da, ezta? Gehiago delako, 48. Batzen ditugu biak, 12kin bidertu beharko nuke, oraindik handiagoa da, eta 72 hartzen badugu, 7 eta 2 bederatzi. Ohandik eta handiagoa. Horrek esan nahi du, zuzena bedela. Eta horrela amaituko genituzke galderak erantzuten. Bideoa lagungarria izan zaizulakoan beste bat arte. Agur!